Kaixo, txorinetarrok, asteazkena, eguaztena, betiko errezetak, edo tradizionalak. Normalian, sukaldari haundien errezetak ekartzen ditugu gaurkuan, holan liburuetatik, euren jatetxietatik, eta holan ateratakoak, eta badakitzue, nik atzo, enotzuen aurreratu, baina pistatxo bat hor utzi notzuen, eta da, roka nahien jatetxen egon nintzenien, hor, sardina eta albaka mokadutxo hori. Bertan, jatetxera joan nintzenean, zauzen salgai liburu pila bat. Eta liburu bat erosin hauen, Joan Rokak daukana, sukaldaritza mediterraneoa. Ze, da, sukaldaritza katalana, mediterran influenzia, baukala, bai ala bai. Eta bertan zauen, errezta hau, fritatarena, kuiatxo fritatarena, da esan hauen. Bitxu, interesgarria, kontzeptuan ikustot fritata txorien nik behintzat ez dotela, egin dauzkau, fritatak egin dauzkau, bai. Nik behintzat ez dotein, beraz, eingo gaur bat, eta gero lan saltza eta olixo berezi bat bauka, beraz, probauko. Oso, Zuk zekarri oso. Nik ekarri dut, legunean pentsatzen egon nintzen, eta aurten esaten dut, ostra, aurten zer ez duguin, zainzuriak ez dituguin, eta bagit, ekainikoak ez dira inorentzako, eta esan itxura daukatena, baina, beti junin zitzaizkigun aurten zainzuriak, eta nuen utzi nahi denboraldi bat zainzuriak egin gabe, tengo ditut zainzuriak arrautzekin. Besterik ez da. Horrela. Klasiko handi bat. Erresa eta gozua geratzen dut zerbait. Bitxu gaur, klasiko handi bat, eta ez dugu guratayin, baina bixak barazki jaliak. Bai. Veganoak ez, arrautzak erabliko ditugu bixo, baina barazki jaliak bai, beraz, hau, zuentzako, lehenengo arrasta, holaxe joango da. Kuiatxoa birrinduen gau eta irastontzi baten edo gopor baten traputxo batekin utziko ura askadezan. Bitxartean ekilore olioa, lauko jarakada aneta eta martorri freskoa txikituan nahaziko eta gorde. Saltza itxeko errefautxoak juliana eran ebakiko ditugu, gero esne gaina limazukua eta ziapia nahazi eta kuiatxoa zubizian gurinakin kosinauko. Gero gopor baten arrautzak eta maskarponea anera txikituakin nahazi, jarraian kuiatxoan nahazketa bota, gatza eta piperbeltzakin eta labeko erretilu baten 30 minutuan 180 gradutara kosinauko. Fritata, gero zerbitzauko, olixo horrekin eta saltzakin. Beraz, baitxugu gure betiko tortilla, baukau kixa, eta baukau fritata. Fritata normalean da tortilla bat, esneki apurtxo bat aukitzen dauena, ez kixan bezain beste, eta labian joaten dana. Orduan, gaurkoan osagaia izango da, kuiatxoa. Eta kuiatxoa ingotena da, birrindu olako... Baduz mandolinak eta eukitzen dago lan fideotan mostekoa, baina, honekin nik uste dut ondo geratzen dela, eta gero garrantzitsua da, hau, kosinatzerako garaian, ze gero labian sartuko, ura kentzia. Aldan gehiena, ez? Ze kuiatxoak badauka ur pila bat, eta orduan da, lehenengo irastontze baten, dan aldana, sukutu. Gero kosinatzerako garaian bai, lehortu, eta holan joango garaiten, eta horrexe, honek bai modan jarri zien, kalabazinekin eta honekin itxeko espagetiak, makinak. Horrekin bai, olako bat badaukotzu, olako batekin begondo. Hau da, kriston inventu da gaiu hori, dozein tokitan gutxi okupatzen du, gutxi pisatzen du, eta gaina erabilera pila bat ematen dizkigu, kipura txikitzeko, tomatea birrintzeko, gero gazta birrintzeko, mosketa ezberdina dauzka, eta nik uste dut, sukaldeetan eukin barran zerbait, gainera, egia da, kipula idean dugunean urpilo bat atatzen digula eta hori, baina zerbait jaskarra egiteko eta batez tomatea birintzeko gozaba da. Eta nire mamak lehen itxen zauen hau olako pure bat azkarra nahi bazin itxia, kalabazinak eta tardaten da bestakit, 15 minutu dauki bizu egosten. Holan itxen zauen, birrindu eta 5 minututan pure bat listo. Atzo rokatarren errezetaz ekarri gaur beste bat, eta rokatarretaz hitz egiteko sukaldaritza haundi batzuetaz, haundi jarri bat. Zeia gauza serioa da. Mutil. Rokatarrak dira makurtin goniz pizka. Takoiak ekarri itxuz edo? Ez. Hene? Lapiko bat daukator. Lapiko bat daukator. Kontuz lapikoekin, behar ditugu. Baina, nik argazki bat utziko dizu, betxu. Hau, argazki hau, ales jarri behar dizu. Argazki hau da, ni Bilboko txosnetan lanean, eta jarri behar izan zizkiaten, olako freskagarri kaja batzuk, zenitzen iristen zukal. Baizera. Txosna altua zielako, barrak. Oso altu zegoen sukaldea, oso altu, baina denentzako. Nahi dut esan, ni horrela negoen, nuela ikusten zer egiten nintzen egin, baina ezken beste altuago zirenentzako ere altu geratzen zitzaien. Nik enuen lapiko handiekin, izugarria. Rokatarrak, hau da hirugarren belaunaldia ja hosteleritza munduarekin lotuta daudena, oin famatu indirenak, baina beraiek beti zautu izan dute
Kanroka baserri jatetxea zen, beraien gurasoa zeukaten jatetxea hor Girona kanpoaldean dagoen, hor auzo batekoa da, handago, ez? Bai. Eta gero, beraiek beti ezagutu dute hosteleritza, beraien jolasgela bazan tabernako barra inguruanan ibiltzen zen, telebista etxeko lanak tabernako mailetan egiten zituzten, telebista ikusi ere egiten zuten, eta bitartean bere ama kosinatzen zuen, gixatuen eta usaia zuloetatik sartzen zitzaien. Beraz, txiki-txikidatik hori usain duin daue? Beti bizi izan dute odolean daramate, eta hor, Joan da nagusiena, nahietatik, bera sukalde burua, horre gero... Jordi posteetan eta Josep ardotan edo salan. Hori da. Hor, aldea da ona, nik ez da izertan nora begira ontzien. Beira, Joan da 76koa. Bai. Josep 76koa. Vale. Eta gero Jordi bagizu neskoa dan? Ja, horre... penalti xamoruan etorri zana. 78koa. Ostras. Urte batzuk utzi zituzten, eta gero, hiruren arte holan bihurriena egusten zaio, gaztena ere bada, baina beti nik uste dut, eta hau sukaldari askokin itzen. Aldia badau, Aldia 12 urtekoa. Baina sukaldari askori entzun diet hau. Hau zan, ez zuela, bera lehen sukaldean ez zuen sartu nahi, gazte horietako rebeldea ez duena bere burua inun ikusten geldi ezin duena egon. Sukaldean sartu zen, eta han aurkitu zuen bere pasioa, eta berak benetan balio zuena, ikasketetan da etzan ondi biltzen, ez da izan. Eta sukaldean sartu, eta jende pila bat, sukaldari pila bati ezautu diet, izan dira ikasketerako desastreak edozein lan, beste lan batzuetan da zidirenak eta ez zirenak moldatzen, sukaldetan sartu, eta hor aurkitu dutena bere tokia. Pasio, eske lehen bebai, eskoletan eta joaten ziletean ikasten, sukaldaritza esan inoiz aukera bat, ez? Beti izaten zen, baina gaur egun aukera bat eta politxa da jendeak aukeratu itxen dagoena. Lehen karo, familia espazioen aukitzen olan... Esan izaten, ez? A ber, betxu, hauen bi Joanenak eta bestea Josepen semeak beste ikasketa batzuk dituzte, ekonomia ikasi dute, beste bat. Eta azkenen, sukaldera bueltatu dira. Baina nik oroitzapena beti da ni daukat, ni hasi nintzenean 16 urtekin hostelitza ikasten, eta udan juten eta asteburuetan jatetxetara praktika egiten da juten da, zerbitzariek eta sukaldariek denak berdina esaten ziaten. Argi daukazu sukaldari izan duzula? Pentsa, garai hartan, ordu pila sartzen genituen, asteburu guztietan lana zegoen, goiz da paskariak eta fariak egunero ematen genituen, eta hori zenbat, eta nik zenbat sukaldari handiri entzun diet, zuk esaten, galdera hori askotan egiten zieten. Zer, zuk zure semea sukaldari izaten neko zenuke? Ez. Nik ez dut nahi, nik bizi izan duana ezautzea. Eta egia da, ordutik gaur egunera asko aldatu dela hosteleitza, 8 orduak eta astean zehar errespetatzen dira normalean, bestela ordu estrak sartzen dituzte, ordaintzen dira. Nik ordu estrak zertzen nekien. Berez ja, ulertzen genuen, asteburuetan lan egiten zala, eta egunero 10-12 ordu lan egitea zerbait oso normala zen, eta asteburuetan baita gehiago ere, ez? Berez, zer oso gustatzen bagatzun, hori, argi auki bizinun, hostalaritza munduan lan inbiaz zinula. Gustatu inbaz ezo. Bestela hostalaritzan, gogorra da, eta, gogorra jarraitzen du izaten, ze asteburuetan lan egiten duzu. Baina baita dendetan ere, Hori bai, txoin zigor, momentutxo bat, hementxe jarri dut, betxu. Jarri dugu. Kuiatxo dana, eta ikutzen badugu, badau esea, orduan nahi dutzagu urak kendu. Hau zela ditzen da, irestontzi baten, holan, ordutan eta utzi, edo traputxo bat hartu, hau lusokerrakin da olako... Gatza botatzen badiogu ere, gatzarekin lagundu iten diozue ur hori gatzak hori iten du azkenean, ura atera, eta honi bakizue beti alberginia desaten du, izerdia nola botatzen duen, kuiatxoak berdina, botatzen badiozue zuek xerratan moztu, gatza bota diozue, eta ikusiko zuen nola holan tanta batzuk ateratzen diren gainean, eta hori da, gatzak ura ateratzen diola. Honek oso modan jarri zin, nola, horrek kuiatxoak inendako espagetixak, lasainak, baina danetan urak endu bida, zebestela, gero izaten dike hau sopa, Baizu zenbateko baina, hau, ni inbar dozuna da, oin da Instagramen hartu, eta esan, urra hau, gaina kolorea dana perfektu eduka. Berdea da, hau eraten baduzu, 10 urte gaztetzen zara. Detox. Hau da, bizitzaren elizirra. Intzazu eta bate baino gehiago jarraitu ingo du.
Eta txarra ez da, horrek ez du esan. Betu Etxebarrin zatara soskuen lehen da bizi. Bai, holako... Ilarra, holan, papura, kolorie berdina zeukan mentzat. Holako salda bat, ilarren. Bai, oso bueno, goxua. Rotabala, oina itzein behar nuen. Rotabala. Bai, eurak asmatu zabie rokatarrak oso makinia. famatua dira, temperatura basuan da beraiek izen zien intzindariak, hortan lan egiten, temperatura basuan, gero utzean ontziratuta eta baita asmatu zuten rotabala. Nik hemen azaldu nizun rotabala, rekin egiten dute zeukaten izoski bat, ero ez da, postre batean zan dena ardiaren inguruko dena. Eta tartean zegoen ardiaren artilea, artileari botatzen ziaten holan fli-fli ur pixka bat, eta rotabalak zeiten du, ezeetasuna daukan edozein produkturi zaporea ateratzen dio. Dena, ateraldi du, beraie badaukate hau liburuan esentzia hori. Bai. Ez? Honek rotabalak egiten du, destilatu inalduzu, edozer. Ezetasun pixka daukan, edozer. Orduan, suposatzen du, liburu esentzia hau egiten dutena da, liburu zar bat, ero papel zar batzuk, ezetasun pixka sartu, gailu honetan sartu rotabalean, eta honek egiten duena da, hortik bere esentzi guztia atera egiten du. Osa da, liburu zar baten zaporia izango zara, horrek ateratzen du, liburu zar baten zaporia, baina atera aldizu, zapata baten zaporia, ezetasuna daukan, edozein likido gauza, atera aldio zaporia edozein. Ikuste dut nik liburu zar baten esentzia, ez dakit eso romantikoa, zapata zar baten esentzia, nien azain fetitxista. Patre, zu Roquefort zalea zara, orduan ja ordena, nik horruzten du, zapata zarra, kabraleza, deitu jozu nahi duzu modan, baina, ez dakit liburu bat, leheno, emango nion ni zapata bati, bintzat, gazta zapori, gazta, ero, nik liburu bat gehiago igual. Venga, bota bitari. Hementxe, esne gaina daukau, bestela olako gaztanbera bat, rikota gazta bat, da honekin ingo, olako saltza bat gero gainetik joango dana, eta ingo mostu, olako bater milka edoein, limoia, hasi bat jauzen esne mostua ditzen, hori da, esne mostua ditzen dana. Bai, testuria bebai, holaxe geratzen jako, beraz, hauna hasi, eta honekin, astu ingo gara da ikusiko, zelan testuria bebai aldatzen den, hementxe, hasitxo bandoia hartzera, eta ia testuria aldatzen doia, baina gero geixau loditxuko da, eta testuria ikusiko zu, da gari limoiakin aldatzen dena, da kuriosua da. Holan, saltza bat itxeko. Honei gero, zebotako zau, errefautxo batzuk, holan, julianan mostuta, lima zukua, min puntua, mika ematen diona refrauza, hola pikante puntutxu bat, eta hori da. Eta gero ziapeak emongotzala beste punto pikantetxo bat. Oso ondo. Lehen aipatu ditut, Mark eta Marti, hau edia rokatarren semeak, bienak, eta hauek atzo ginen nola da, soberan dauzkagun, errezetak, oskailua sobera daukagun janariakin nola prestatu. Atara da liburu bat, ez da? Hori, bere osagaekin, Jordirekin, atara dute, oskailua erdi betea, la nevera medio llena liburua deitzen dena. Eta hori da azkenean, hartzen dute, eta bideo batzuk eta egiten dituzte, sare sozialetan da, eta, ireki oskailua zer daukau, da, frun, irekitzen dute, eta nagertzen da. Ez dakit, meloi bat, urdai azpikoa, eta zer gehiago, eta zein godu honekin? Meloi urdai azpikoarekin, egiten dituzte errezetak, eta azkenean, bada, pixkal liburu bat horti doana, ez? Soberakinekin, nola prestatu zerbait. Oskailua erdi utzik, beti esaten zuen, nola daukazue oskailua? Erdi utzik. Nik erdi utzik, ez, horri buelta ematea. Erdi beteta. Erdi beteta daukagula. Hori edalontzixakin ezaten da, edalontzixa ure zolan erditik, da zeik uste duzu, erdi beteta edo erdi hori da, norberaren mentalitatea, badago jente badala positiboa, eta denai, buelta ematen diola, eta hori, ikusten duena beti dena erdi beteta, eta bestatzuk guztiz kontrakoa. Dena gaizki, erdi utzik ikusten dutenak, eta, hauek egiten dutena hori da, ez pixkat, oskailuko 3-4 gauzekin, nola inaldiren erabili dituzuenak, ero, beste errezeta baten sobratu direnak, ero, horiekin nola prestatu zerbait, originala, prestatzen erreza, eta hau, nik uste gehiago da bideratu asko, gaztei, holan, ikasketak egiten ari dianak, hor unibertsitatean eta pixu batean daudenak. Zeura gaztia edo, nik uste dut jendia horrekin empatizatzen dauela, eta horrelako ikasle pixutan, da... Aukera ezberdinak ematen dituzte, aukera veganoak, eta ez da izan, da orduan, liburu interesgarri izan aldana, batzez ere, zemea labak unibertsitatean baldin bai juzue,
eta kozinatu dezaten. Aukeran, oparitu 3-4 liburu, berdin zait, hau, txorieneko 4 urtaroak, ez dakit, Carlosen edozein liburu, baina etxean kozinatzeko. Ze benetan, errezeta oso errazak egoten dira, eta beraiei ondo etorriko zaia etorkizunean, etxean, beraien moldatzeko kozinatzen, da esamateko beste horri arrazoia, hemendik urte batzutara Supozik egongo zara, ez? Supozik egongo zara, ontxe, alabia pixu batera doia, eta horrek kozina... Ez, pozik, nire etxea etorri berzalako, nik nahi pixura jutea, antxe? Bueno, baina holan aukera politxabe bai, berak kozinatzen da aiteko. Etxean kozinatzen du. Gaina, bitu, lagundu ingo zidan. Denbora gehiago izango nuke niretzako, da, ez? Hala, pixua. Bueno, tokatzen dana da, hori da erabakia, eta adin batekin, bakizue, hemen dizartzen zaiela, eta hemen digatatzen da, itak esan dako. Hori bai, bitxu, ikuste duzuz testuria zer aldatu dan da, esnegai bat izatetik, hau da, esnian testuria ezaukan gehiago esnegaina baino, ontxe, loditxo geratu da, eta sartuko zagontxe, errefautxo honek, lima birrindu da eta lima satixa, eta ziapea. Ziapea, eta hori nundua gero? Ez gero saltza moduan erabiliko. Saltza gaina, botateko moduan, bale. Hori da. Oso ondo. Gatzapurtxo bat. Ziapea. Eta bizango ospino olio antzeko bat, ero bueno. Bai, gero olixo bat bai egin gau. Honik gustatzen gakepila bat, hori saltzak eta gotatia, bat ez be, liburu honetan, ez? Egia da, eurak goi mailako sukadaritza itzen da biela, euren, zelerdekan roka jatetxian, baina gero, haman jatetxia usto zabalik mantentzen dela, eguneko menua eta iteko. Baina, lantaldeak, haman jatetxian baskaltzen du. Bai. Lantaldeak, han basatzen, eguneotan, batzen dira dana jatera eta eguneko menua. Eta egia da, liburuak bai, badaukiela bateon bat, badala, hau zela da, liburua temperatura basuan joan rokana, badaukie jatetxeko lan errezetak, saiak dienak etxian eitzeko, baina gero, badaukie errezeta asko zigorrek aipatu dauena hori, ez, oskailua erdi utzik, eta hau sukadaritza mediterraneoa edo mediterraneoko sukaldaritza. Eta hontan, saltza dituzela, saltza, olio, belaru zaintzu pila bat. Eta saltza hau, ez dakit, ez da saltza bat, jakatilua apurtxo bat txikitsua geratu jat, hemen jarrikot. Oso ondo. Oin, aipatu behar nizuena, alabaketa honek egiten diana, zematen digute gure seme alabaketa, eta beraien lana hori da, buruko minak. Eta buruko minak zer sortzen dute, tartean, hilea erortzea. Nik gero eta ikuseko horatzen zaite hasierako txorieneko zigor. Zelako melena, Ie melena zeukan da. Gaur egun, bero iten duelako, hau da. Aldaketa klimatikoa dira egokitzen ari garela seinale da, hau da. Bero gehiago egingo du, orduan hileak. Ez du ezertakako behar, eta sobera dago, orduan hile gutxio daukagu buruan. Horrela, ez da egitero buruko mina zer diren, baina, ni nahi nuen ahun, genetika badakizue zer ikusia handia daukala, buruzoi ero hile gutxi izatearekin, baina elikadurak ere garrantzia handia omen dauka. Bai, nik hori ebitu, elikaduraren enekien, argi dago jaten duguna garela, eta ondo jaten badugu, arazo fizikoak, ero osasun arazo gutxiago izango ditu, eta gaizki jaten badugu, gauza askotan erlazionatu da doa. Buruarekin ere, ze azkenean, hile aukiteko hor bakizu, odola ondo jutea, garrantzitsua dela. Bai, horrek esaten dabe bai, elikaduraz aparte, jendiak saltzeituzla horako, horrazi berezixak edo, eta masajiak eta eitxi hau, bere, ez dakit, azteko lan estimulatzia ona dela. Bai, eixa da, nik 34 urte dauzkat, ne kuadrian, buruzoil izatea da trauma hundixa mutien artean, eta olako trukuak eta elkarberatzen dabiz, Egia da, jende pilat, eta ainadin batetik aurrera esaten duzu, baina dauzkat, berro eta mapik urte, eta ja pixkanaka ule gutxio, ulertzekoa da, baina jende asko nik ezautu dut, ulertzekoa da. Ulertzekoa da, ule gabe geratzea, baina hogeita piku urte dauzkasunan, eta buruzoil geratzen ari zaenean, eta gaina, zure familiko beste gizo guztiak ikuste dituzu, direla jebiak, baina daukatela hilea bakarrik hemen, hola, luze, baina hemen, balon rojokoak modukoak eta, horrek ez dira inok esan behar mosteko hilea. Horrek esaten dago ez, aitxai ikusi, eta aitxa zelan da bien ikusitxa jakingo zu, ez? Normale, baina elikadurak, hori esan dako, garrantzia handia dauka. Eta ze elikadura mota hartu bida? Zer estan hartu behar da mediterraneo, betikoa, baina nik uste dut da, nik hemen agertzen diren datuak eta zientzilariak esan dakoa dira, gehien bat, elikadura osasuntxu bat eramatearekin doaztenak, ez? Ultraprozesatu gutxi aldala, horiek kendu, gero freskagarriak,
gutxiago alkola be, ez da ona, lehortu, desidratatu ikendo alkolak, ez? Bai. Orduan, ez da ona. Gero, gatza neurrian, bazkenean, elikadura osasuntxu batekin, baina orokorrean danerako dan zerbait, ez da bakarrik, bueno, hilerako eta espentza, hau naiz eta zuetako asko ongo zaete hor elikadura egiten duzuela, zorrotza, garbia, bizi guztia, eta hala ere buruzo hilgeatu zatena. Bueno, hor, genetikoa, esan dagoa. Bitu, nile gune enteratu nintzen. Mediko froga bat txon, mediko froga nukan, eta behiratu zean hankak, eta Juanete hori, zer, genetikoa eta nik, Zer da hori? Juanetea? Hor dauka, baina ez dizu molestatzen, ez, eta amari deitu nion, ama, Juanete ere baukazuta, bai, hori beutzi didazu, letxe, hori, eta egia da, nik hor daukat, baina egia da, nirekin korrika bendira etortzen dan bate, kriston Juanetea dauzka, eta zapatilla guztiak puskatzen ditu, iskinetatik aldamenean, hor ze, dauka, Juanetea ez, mendito torba dauka hor, eta zapatilla guztiak telatik hortik puskatzen. Torlojuak sartuta. Eustak izan dauka, no? Baina ni egia esan pixkat badaukat eskubikoan, bestean ez, eta, bueno, genetikoa baita, zein godiru? Bai, gauza genetikoak, eta hementxe, beti holan mutiak trauman da bizela buruzoi garatzeakin, mutil, ez egon, ez? Aldarrikatze ditugu, gure... A ver, txikiak, kolako trauma, nik ez du, ni jete, eta zu altu, eta ni txikiak naiz ba. Inseguridadiak edo olak jendiak badauzkala, ez da izan behar da, bakoitzana, ez dakit, aldarrikatu eta... Bakoitzara da modukoa. Hori da. Bueno, legunean atzogotan ituen udako asokan inguruan itzein nuen. Bai. Bueno, oin udan jendea oporrak eta prestatzen ibiltzen da, nora joan da hori, ekarri dizu zerrenda bat, Patrik. Bota. Hiriak menuan non Europan merkeago ero garestian non jaten dan. Merkeena egia da, jun behar zaeta lehen Jugoslavia zaharra zegoena, inguru horretan hor dago merkeena. Hor, Balkanetan eta. Bai, inguru horretan, betu, hor Kosovoan, Pristinan, menua eguneko bataz beste, menua €4.84 zentimotan dago. Garagardo bat, €1.80. Ez da utxarto. Eta kaputxino batek €1.18 balio du. Hau da, indituzte gaina neurriak horrekin, hartuta. Gero, 11,60 bataz beste hiriburu hauetan dago menua. Hor dago, Sarajevon, inguru hori baita, Bosnia-Herzegovinan, Skopje, Ipar Macedonian, gero hor dago, Moldavian Chisinau, eta Bielorrusian Minsk. Horietan, €11 eta pikuan dago bataz beste menua. Karestina jakin nahi? Karestina, imaginatzen dut, iparraldeko herrietan, Danimarka, Suedia, Norvegian, Finlandian daulakotan, ez? Oslo, Norvegia. 23,50 menua. Aizu, Suizan baino? Suizan baino, pizkat gehiago, pizkat gehiago. Ze, lehen esan dugu, garagardo bat zala, hor, €1.82. Bai. Oslo maik zematan? €8.83, bataz beste. Ostras. Eta nik kejaten... €6 eta piku gehiago. Nik kejaten lehen gogunean algortan, €1.80 ordainun alka zurito bat. Eta kaputxinoa, lehen bat eta 15 esan dugu, €3.70. Ez eta olako baldeka bat izango dela kaputxinoa, ez gutxine, ez dakit, pero olakoen bat. Hemen txezigor. Bai, bota. Eta ditugu, irastontzitik eta gabiz gurinetan kosinatzen. Bale, hau, segitxuan, en jaukiko, gero iragazingo kameratik kanpo, eta hemen txenabil olixo hau egiten. Orduan, olixo nahi botako zau. Martorria. Martorria purtxo bat. Gero, ekilore olioa. Eta gizetan, ekilore olioa saltzen da bien. Bueno, zaporek ez. Nahi dutela, zaporea izateko gehien bat perrexiak ematen diona. Martorria. Martorria, parkatu. Bai, belaruz antxuak, ez? Bai. Mengabiz belarretan. Hori asko iten, eta guk hemen ohitura daukolako oliba olioa erabiltzeko, baina bestela, mendikanpo, esaten dute, segun ze entzala dan, eta ez diozun nahi beste zaporik eman, hartu eta ekilore olioa erabiltzen dute ospin olioetan, eta holan da, hartzen duzu, zapore neutroa da, eta ensaladan zapore hartzen du. Botako zau, olako lauko jarakada ero. Bai. Holan, begiz, esaten den bezala, eta hementxe aneta apurtxo bat. Zu Suitzara juntzan, lehen galdetu dira zu Suitzakoa. Bai. Lehen esan dugu, Oslon 23,50, bataz beste menua. Bada. Hurrengo hirietan da, 23,18 dago. Vale. Bataz beste. Hor daude, Liechtensteinen, Liechtenstein, baduz, Liechtenstein garestia dela, nik imaginatzen nuen, Islandian Reykjavik, gero Danimarkan Kopenhague, eta Berna, Suitzan.
Orduan, hoietan ere, oso, bueno, 23 tapikuan menua bataz beste. Hortara, bakitzu segatxik inforo izadan. Oin izauzu, Alabia unibertsitatean azten dela. Bai. Eta gero, 2 urte barru esango zu, urot, Erasmusian joatia. Eta esango zu, nora? Zuk, bitxu, pentsatu zu joatia? Bueno, baina Erasmusian junaldu beste herrialde batera, Espainiara junalda. Ez da gola, urruti Euskal Herritik, eta Espainian badu hainbat, eta aina erderaz hobeto ikasiko dut egiten. Baina Poloniara edo joaten bada, hobe, zeholan, dirua bidalbideotzasunazuk, gutxiago izango da, Suediara joaten bada Erasmusian, pentsau. Polonian hotzaiten da uneguan. Polonia, zetako gongoza, Polonia, eta... Gaina, Polonian izan ginen ondo jaten da. Baina, Espainia, paella, sandria, ole! Fenomeno, dana. Bai, olako kultura aldaketa, eta dana daukatzu. Hementxe, 12 arrautza, badie asko, dozena bat, eta 125 gramo mascarpone gazta. Krema puntu bat emoteko, gero aneta bebe apurtxo bat botako zau, eta... Hau izango zen, orduan, esaten zen nuela, honek, ez dela kitz bat, esneki pixkatera emango dela, eta esneki moduan izango da hori, mascarponea. Bestela, baukatzu aukeria botatzeko, jogurra ikusi dut jendeak botatzen zala esnegaina, rikota gazta, edo zein. Holan, esneki guztokoen daukatzena, edo jarraitxuz. Roka anaien seme-alaben liburuekin, oskaiun daukatzuena. Oskaiu erdei bete horretan daukazuen janaria. Hori da. Bueno, Biteli, zuretzako sukaldaritza zer da? Galeko galdera sakona, ez? Oso. Sukaldaritza niretako da maitasuna, zaintza, hori baina gure kaleen bizitza. Gizakiak zer ezberdintzen gaitu animalia gandik. Gauza asko, batzundako gauza gutxi. Bueno, eta gauza asko, gehienak txarrak. Baina bada, janariak transformatu egiten ditugula, jana ahal izateko, ez? Hori bat da, batez ere, hori izango zen nagusiena, eta jakin izan dugula, beroaren bidez, ero beste teknika batzuk erabiliz, jateko ez ainonak, ero digestiorako saiak ziren jaki batzuk, moldatzen, eta horrekin, edozein ingurutara, ero danetara moldatzen, ez? Horrekin aldatzen gaitu. Eta, sukaldaritza, batzun dago lehen aipatu du lango horret ez da izan, baina guztiz, guztu beste zerbait badala ere. Batzen gaituen zerbait bada sukaldaritza, ez? Emakumea zein gizon, ze sukaldaritza hor askok erlazionatzen da, emakumeak hor sukaldean esklabizatuta sartzeko toki badala. Bueno. Horrekin, hori ere esan da, ez? Hori ere esan da, ez? Ez da hori. Sukaldaritza da, gizakiok behar dugun zerbait jatea behar dugu, eta horretan danok sartu. Argi dagoena, danok egin behar dugu, eta norbaitek etxean esatu, ni oso txarra naiz, orduak sartu, saiatu, liburu, informazio, material pila bat daukazu, praktika kontra da. Eitea da, eta denbora hartzea horretako, eske denbora pila bat ematen du, eta gimnasiora juteak ere denbora kentzen digu. Danak. Danak kentzen digu denbora, baina... PlayStationian ona izatea be, denbora emoto dutzulan partiak eta jolazten. Hor ni aspertu ikiten nintzen, nik zenditzen dut, hortan utzi ziaten, binolako katxarro bat eta lagunez zeukaten da... Nik deskubritxu joku bat. Aspertu iten nintzen pila bat. Deskubritxu joku bat ona. Bai? Overcooked. Ezer da, hori? Da holan kosinatzeko joku bat, PlayStationian. Eta zein, bala? Da, kosinatu, baina PlayStationian. Ez dut, mandua dauzkazu, eskerretara, eskumatara, salto, hartu. Honekin zer daukazu, moztu... Da, taberna bat, eta eurak emotu dutzu komandak, eta zu kosina benbiozu, eta hola naskar jonbiozu. Janari atara bartuzu, ziztu bizia. Bizitzan bezala. Zimaz, jokutxo bat. Hemen txegabiz, arrautzak, maskarponeakin eitzen. Bai. Eta nik uste dut denbora zaputxo bat, larri gabizela. Berez, ikusiko zuekontxe askar flashbackian, nola sartzen dugun. Bai, hau berez da, arrotu, gero, zelan, hau horra sartu eta... Hori esan binauen. Bai, bargatu. Esan. Kuiatxoa sartuko dugu arrautzetan eta maskarponean, gero erretilu baten sartu, eta labara, 30 minutu, 180 gradutara. Basiko, segitxuan hasiko die gure lagunak, aitzak, osapak, eamak eta hortuan. Bai. Eta zaukiko du honetan, kalabazina be, punta pala, pila bat. Orduan, zein honekin babetxu. Errezeta hau, emate dutzu egu, ikuste duzu eselako
Betiko kuiatxo puretik atera eta gauza gehiago inal direla kuiatxoarekin. Eta oso ona dago, kuiatxo purea gaztatxo iruki horiekin, klasiko handia den. Eta majan izan dugun horrekoa. Egia da, jendia ontsa hasi dela, patata tortilla inbiharrian, botatzetza patata eta kalabasina, holan kuiatxo apurtxo bat, Bai, aukerak pila bat eta zuk esan duzuna. Kuiatxo ematen hasten danean, ala nola janin behar da, ze pila bat ematen du baina. Hori da, beraz. Katarako itxugu hemen, holan, bikarratutxo eta hori, tortilla bada esneki batekin, ez pentsa bolan saporia desberdinakiko dauenik, baina, desberdina itxiarren. Eta baina kipula gabeko tortilla. Hau da, hau. Batzuk esan gote, zer hau. Zeres. Holan, olio berezi batekin. Gogoratu. Hori da, kilore olioa eta ero belarrez berdina bota izkiozu, ez? Hori da, eta gero, hemen txolan lagungarri bezala, aukiko dau. Esne gainpuntutxo bat, limoia. Eta errefraua. Errefraua eta ziapea. Berez, hau da gure fritata, hau probauko. Hemen txoreneko fritata. Kuiatxoekin, danakin. Nik uste sardexakin be? Bai, biguntxo. Samurra. Bai. Oso usua. Eta hain, saltza eta uste, pixkat. Saltzak emate hotza, Bai. Hore. Bere puntutxua. Saltzarekin. Horona. Ba, orain, ze berdugu hau garintzeko, zein zuri batzuk. Oso. Zainzuriak arrautzekin. Plater, zoragarria, esan behar nuen ez da, sasoiko esan behar nuen, baina eske, sasoinkoa ja, hemen zuritu hitu batzuk, ja itxusiena zeudena, baina ja, zainzuriak azken zainzurietan gaude, eta nahiz eta urten berandu hasi diren, Eta hauekin goitula era tradizionalean negoziko ditu, gero arrautzak aldarreztatu bat, gainean, oliba olio txorza bat, eta beste zerrez. Eta errezeta horrela prestatuko dugu. Lapiko batean, gatza, azukre pixka bat eta ura jarriko dugu, eta irakiten astean, zainzuriak zurituta sartuko ditu 10-15 minutu tamainaren arabera. Sartai zabal bat urarekin bete, gatza bota, eta arrautzak 4 minutuz galdarreztatuko ditu bertan. Urrotzetara atera, lehortu, eta ero zainzurien gainean zerbitzatu oliba olio tanta batekin. Orduan, normalean esati zuen, nik hemen guk 5 bakarri ditugulako. Tamainaren arabera, gomendagarria esaten dute, ondo egitera. Lapiko altu bat, burua, justu esaten muturra, ez da uretan sartu gabe jun behar dela, baina orduan bai tapa jarri behar du eta lurrunetan egosiko da gainaldea. Eta tamainaren arabera, dena tamaina berdineko badira, sartu denak. Bestela, batzuk lodiagoa badira, multzoka, lodiak. Soka batekin lotu alde batetik eta fina bestetik. Orduan, normal egiten da, sartu lodiak lehenago eta besteak. Eta denbora, noiz dakigu nahi da dauden, sardexka batekin, laban batekin sartu pixkat eta biguna daudenean egin da. Zenbat zuritu behar dira? Eskatzen dizutena, ez dago hor neurririk. Teknika dago, hau da, berez gailu bat zainzuriak zuritzekoa. Baina etxean denok izango duzue horrelako gailu bat, zuritzaile bat, horietako. Horrekin, beti, puntan ez da zuritu behar, hemen gutxi goraera, eta atzerantza, eta gero, zurtoia, hau oso aritzua dela, hau moztu egiten zaio. Orduan, nik pare bat buelta emate iziot, nik aukera nahi dut pekatu egitea. Gehiagik kentzeana, ariak ustea baino. Baina, hor, esate izuet, joan kentzen, 2 buelta bat eman, eta kentzen dizuenean, muztu azpiko enborra, eta gero denak egostera. Eta garrantzitsua, azukre pixka bota jozu urari. Ze bestela mikatza dira pixkat. Gatza eta azukre pixkat nik gomendatzen dizuet, zainzuriak egosteko garaia. Hori da tipikoa botatzen dana, eta egia da, produktua ona danean, ez dagoela bihar, ez gehiago oliba olio txorrota da hon bat, arrautza, eta listo. Alatabe, produktu honek bai, eragite hotza aldaketa klimatikoak.
Bakizu, lehen edo tradizionalki beti izan da, Nafarroako hegoaldian honen ekoizpena ez, eta honek landatzia. Bai. Azken aldixan nekazarixak iparraldera da bizigoten. Eta gorau, Bai, azkenean ezetasun haundixauan bila dabiz. Eta orduan iparraldera da bizigoten honekin. Gero gainera da produktu oso delikaua, eta ibilbiozu erne hogei bat egunetan hartu inbiozu. Jasen barra dena, zitu. Bai, ezin jotza, eguzkirik eman, azkenean ikuste duzu, inporta batzu bat hartzia. Pensadez. Hori justu hartu berzen du? Hau, erakusteko. Eta azkenean, ikuste duzu, batzu badukela holan alde moreak eta hori da eguzkixa apurtxo bat emondotzelako. Honek azkenean lurazpixan egon bidea, ondo lan mantentzeko. Bai, plastikoakin estaltzen dituzte, oso politu da nola jasotzen dituzten ikustea, ze goizan azten dira, gauez azten dira, eta horrek usten dituzu, furgonetagan iskinetan, jendea behar izaten dute, ze hau da, sasoi bat orduan atara behar diela, eta horri biltzen dira, ziztu bizian jasotzen, eta oso politia da, han ikustea nola ibiltzen diren, plastikoak altzatu, eta zaten dena, jaso, eta segitun, eramaten dituzte hori, ero fresko saltzeko bialtzera, ero konserbatan sartzera baita. Eta gero ikuste ditugu, egia da, jende batzuk esaten da, ez delako garestixak dien. Izan bidi, kristoneko lana dago atzatek. Nere osabak, bakitzun nun itxeitxun? Ondarbi, Nafarrokoa da, Naparra da, nere osabak Juantxo, baina Ondarribin bizi da, eta antxe dauka hortua haundixa, eta han egoten da, Zainzuria dauzka? Zainzuria dauzka, eta aldameneko, jubilaua da baina jubilau, gaztia, jubilau berri. Eta aldameneko jubilauak eta hori egoten dien, beste gizon xarrak hortu lanetan eta hori bintzen baina, zera itxe oso. Bera hori, egisa da, baukala meritua. Gustatzen da, ez? Bai, gustatzen dago pila bat. Gauzatxoa, nik hemen normalean, zainzuria egiteitu dana da, esan izut, 10-15 minutu bitartean, tamainaren arabera. Ni gustatzen zait, 10-12 eta gero bertan ustea osten. Hau da, ez ostu. Hartu eta tapak endu, eta bera bakarrik utzi epeltzen, eta gero epela janitzazue, mesez. Zainzuria galdala, epela janitzazue, esan dagoa, gaur ingoitua, arrautza galdarrastatu batekin. Arrautza galdarrastatzeko bakizue, ura, batzuk ospina botatzen dute horrekin, bildu geratzen da, ospina botatzen badizue, bai ero bai beti gero urrotzetara atera egosketa mozteko eta bestaldetik ospin zaporeak entzeko, eta gu gaur ingo guna da, bakarrik egosketa mozteko, ospinik ez diot botako, gatzela bai, eta, hauek aldarzatzen jungo naiz, zeren eta, denboradik ez daukagunez, nik, gure zainzuriak etxetik ekarritxot, hauek gaina epelduta dauzkat, eta hemen dauzkat ja batzuk ekarritxot, egosita, jateko prest, eta gaina epela daude, berotin ditu dalako momentu batean. Honek ez kontzerbakuak ez tozu pote batek tikata da. Ez. Hauek ikusten dira, horrena gaina puskatu intzait bat, eta kontzerba normalen dana tamaina antzekoa izaten dute, hauek bakoitza aitxa batena da, eta horrela daude. Zein goiu. Bentan goxo-goxoak eta espaitxuzue probau merezi dau probatzea, ze kontserbako zainzurisek eta zainzuri fresko egosisek ez dauke zer ikusirik. Gero, nahi badozue, holan puntu desberdin bat eman da oso nabe bai geratzen dena da, egosi ostian, ondo lehortu eta gero plantxan egin. Baita ere. Puntazo bat. Eta, zuk bakitzu zedan puntazo bat zegor. Bota. Euskararen erreferentzia korpusa, bakitzu zedan? Ostra, horrela esan da, Euskaren erreferentzia korpusa. Da bilduma bat, eta bilduma horretan jasotzen da euskarak hizkuntza bezala, jaso ditxun azkenengo hitzak, lanak, referentziak, gaiak eta olakoak. Miriam Murkiak Bibasuek saioan aurkeztu zauen azkenengo euskaltzaindian korpusan azkenengo bilduma ataratakoa, eta guztira 25 urte honetan 145 milioi hitz berri dauz. Horrein artean, sukaldaritza saioak, sukaldaritza lexikoan barruan, hartu dago referentzia bezala, txoriene, sukalerrian, da saio desberdinak, berez, hor, hitz desberdinak, arroz esnia onartu daue, edo iparralden irriz esnia, da olakoak, beraz, egisa da lan politxa dela, eta nahi badozue bilduma ikustea, daukatzuela webune bat, euskaltzaindian, bertan ikusteko. Guk hemen, nik esan dut, beti esan dut, ostelegitzan erderaz ikasi genuen, eta hor, hitz bat tokatzen zitzaigun, gaina euskara
3 ginen bakarrik lan euskara genekienak eta euskara konbalidatua geneukan asignatura moduan. Eta egiten ziuna da irakasleak orduen emate zizkion errezetak erderaz eta guk inbar genituen euskeraz itzuli. Baina ez daukate zekusirik gaur egiten denak, baina ez da... Eta gu, bueno, hor ostiko batzuk ematen genizkion iztegiari eta holan, baina gero egia da, naiz eta Bilboko kafe antzokian da lan egin, eta sukaldaritza terminologia dan erderaz erabiltzen genuela. Eta gero, bueno, hemen txorienen nik ikasi behar izan du. Eta hizkuntza gutxinaka eitzen dela, eta lehen esan dugu, askotan bebai ikasi izan dugu, eskolako menuekin. Eskolako menue da, umiek da, gauza auki da, dilista sesien da, hilerrak eta horako gauzak, asko ikasi ditugu, hori. Plater zapal bat, biteli, hemen arrautza ikusi zuen, 3-4 minutuan, egin egoten dira, hau da, arrautza garbi jateko modu bat, azkenean. Baltza, txurixa, baltza igual horan kontrasteiteko. Bai, baltza, garbi eso. Eta, hau, azkena, eta esan dako, hemen sartzen hitu dana urrotzetan, azkenean da, gehien bat kentzeko, mosteko, egosketa mosteko. Oingo duena da, Baitu, hemen paperean lehortu ingo ditut. Eta bestean zerbitzatu ingo ditut, ze bai imar dituguna da ondo lehortu, ez du nahi urik eta ekartzea, eta gero ja, gure zainzuria jarriko ditugu, eta gainean arrautza bat, eta oliba olio txorrota bat, ez du ezer gehiago behar, hau da... Eta gaur ogisa, gutitzi bat, oisa honekin. Oisa, arrautzakin... Noiz jaten du ogiakin arrautza? Arraro baten batek. Ni bakizu lehen, ikusten nuen jendea sardeskarekin dela honekin jaten arrautza eta esaten, nola jaten da hori? Hori, gure etxean pekatu izan da beti, holan jatea eta... Bueno, gaur batzutan nik onartzen dut, jaten du dela batzutan, baina ogiakin beste aldean beti ogia ondo lagun. Ogia lagunduta, ogiarekin lagunduta. Orduan jarriko ditu, venga, 3 jarriko ditu. Vale. Jak? Hau izango zen, holan, hasierako plater bat, ez? Razioa nahi dut esan? Nola gusten duzu. Nik ondo. Holan, hasierako bat? Hasierako bat, ondo. Venga, hola. Eta hemen garrantzitsua, oliba olio txorrota on bat, eta gatz larria. Segoxua. Holako eskata batzukotako izkigu gainetik. Nik honek beti oitxurea daukatitxeko arrautze gozixakin. Beti nik arrautza galdarzatu eta frikitu ez da jartzen, baina arrautze gozixakin beti. Balagunok, hemen daukazue gure zainzuria arrautza galdarzatuarekin. Itali, puntuan dago, guztaz hor, zuringo agian, beste minututxo bat beharko luke agian, baina, bueno, sobre mukiak eta loko usak eta, bada, jente bat, arrautza gutxina, horrekatzera punta hartuko, bale, ezkeni, punta, hori da, talo, kerrena, bai. Zuk jana hau, lasai, nik jango kerrena. Nola da, beti jenteak hori, txuretani honina zure zurra! Zei, jane zurra, nik launduko izut haragi, aldameneko haragi guztia, neure kontu, sakrifikatuko naiz. Ze hona. Txi, bustitzen, batxa, haritxoen bat hor, esan dakoa, aukeran, gutizia. Manjar de du. Holako zerbait esaten da frantzuzez, jaingoen, jakia, hizkuntza jakitia ze garrantzitsua da. Ze garrantzitsua oso. Eta ze hona dan, txorienek ustea lagunok, eta bihar hor telebistaren bestaldean espero zaituztegu beste saio batekin etorriko da. Beraz, etorri gurekin, piztu, ETV bat piztu txoriene, eta hemen izango gara, osteguneko 2 erreztak goxetik. Besan.